Aizegetxo Sarien bigarren ekitaldiak udarak 13 kultur ekimen eta eragile nabarmendu dituen izenak ezagutzera eman nahi dizkizuagu. Koldok esango ditu gero guztien izena, baina ni neraldetek Aizegetxo Saria kultura munduaren hainbat arlotan udalerrian sortutako zenbat eragile eta ekimenek egindako lana, duten konpromisoa eta beren zabalkunde aleginia azpimarratzeko asmoarekin antolatzen ditugula azpimarratu nahi dut. Aizegetxo Sarien bitartez, udalerrien egiten den jarduera kulturala zentzu zabalean goraipatu nahi dugu eta gainera ospakizun giroan egin nahi dugu hori. Getxok oso jarduera kultural garrantzitsua erakusten du eta hori urtero ekitaldien egitarauari begira bat emanez ikusten da. Hor protagonista nabarmenak dira gure jaialdi ezagunenak, argazkigintza, folka, artea, zinema, literatura edo antzerkigintza. Horiekin eta beste ekimenekin batera, batzuk nazioarteko mailakoak direla, jarduera sumiagoak ere badira, baina eraberdinen oso garrantzitsuak herri baten indarra erakusteko momentuan. Osorik, multzoa oso anitza da eta erakargarria, edozeinek bere lekua eta gustoko jarduera aurkitu ahal izateko. Arlo horretan ambizioa bertutea bihurtzen dela, esango dukenik. Eta alde horretatik ere nire postasuna eta arrotasuna adierazi nahi dut, beti ere gauzak hobetu daitezkela argi utziz. Bigarren urtez, sari hauekin gizarte zibil Getxostar berari eskerrona agertu eta omenaldia egin nahi diogu, eta jarraipena eman aldez aurretik kirolaren, voluntariotzaren eta euskararen arloan edo arrobatan egindako ekimenei.